Euskal Akuarelisten elkarteak bere sorreraren 70. urteurrena ospatzen du aurten. Gure elkartetik, gure historiako mugarri hau akuarelaren teknikaren gaineko inflexio puntua eta etorkizunari buruzko gogoeta egiteko unea izatea nahi dugu. Elkartea 1945ko maiatzaren 9an osatu zen eraketa batzar baten bitartez. 1945an eta 1946an akuarelaren lehendabiziko areto nazionalak antolatu zituen. Azkenik elkartea 1953ko urriaren 20an eratu zen ofizialki, eta data horretan ezarri zituen bere estatutuak, lehenengo lehendakaria Juan Arostegi Barbier izanik hil zen arte. Elkartearen helburuak bere estatutuetan agertzen denez, honako hauek dira: pinturaren eta akuarelaren zale guztien borondateak batzea, akuarela pinturako teknika berezi moduan finkatzea, teknika horren divulgazioa eta sustapena lantzeko ekimen eta proiektuak jasotzea. Helburu horiek lortzeko, honako jarduera hauek egiten dira: erakusketa antolatzea, nazionalak zein nazioartekoak, gutxienez erakusketa kolektibo bat egiteko xedearekin, eta beste batzuetan gonbidatu moduan parte hartzea, estatu mailan zein nazioartean. Akuarelaren teknika ezagutzeko interesa duten guztiak prestatzea, batez ere gazteak, tailerrak eskainiz, teknikari buruzko nazioarteko adituen zutetsuekin, talde lanerako espazioak ere eskainiz, eta publiko orokorrari zuzendutako erakusketak antolatuz bere jardueren inguruan. Teknikaren zabalkundea egitea horretara zuzendutako jardueren bitartez. Nazioarteko simposioak, topaketak, jardunaldiak, hitzaldiak, ponentziak, liburutegi bideoteka baten sorrera, divulgazio eta heziketa materiala argitaratzea, eta abar. Antzeko elkarteekin harremanak egitea estatuan zein nazioartean. Aipagarria da 2001 azkeroztik European Confederation of Watercolor Societies erakundeko kidea garela. Bilbon, akuarelaren nazioarteko museoaren sorrera bultzatzea. Proiektu horretan lan aktiboa egiten ari da Euskal Akuarelisten Artxibo Historiko Digitala sortzeko. Bere alderdi sozialean, elkarteak hainbat erakunde sozial ditu eta inguruneko bizitza publikoko ekitaldietan parte hartzen du. Entre Manos enpresarekin eta Rafaela Maria Zentroarekin lankidetzan dihardugu, biak ere sustapen soziolaboralean dihardutelarik. Halaber, Ataxia de Friedrichen Movimiento Fundazioarekin elkarlanean aritzen gara bere erakusketa eta zabalkunde ekitaldietan. Bilbao Art District ekimenean ere parte hartzen dugu, zeinean elkarrekin diharduten Bilboko Udalak, Bizkaiko Foru Aldundiak eta Arte Galeriek, bertan implikatuta daudelarik baita ere Guggenheim Museoa, Arte Ederren Museoa, Rekalde Aretoa, Itxas Museoa eta Zabalgune inguruko dendak.